hoi urten ondoren ja pilotari izatea gauze harra izan du da, asko sentitu eta gozatu dut. Eta bueno, ba, Ibarrenen bada ere bai, ba, bueno, pena puntu bat ez, baina bueno, bizitzaren legea da eta onartu beharra dago. Eta bueno, hasten dena bukatzen da eta bueno, momentuz behintzat frontona handitakoa ba, lanbete bukatuko da bai. Ba, oso berezi izango da, azkenekoa delako, labriten delako, labritunetzat oso fronton berezi da, denatan berezina, ume-umetatik enor finalaia jokatzen hasi ginen Aparroko txapelketakoak, eta ia izaten zen ohore handi bat jaan jokatzea, eta bueno, partidu bila jokatu ditu orduztik, beti giro zoragarri baten, eta partidu importante asko ere bai, eta bai, labrite berezi da, eta horregatik aukeratu nun azkeneko izateko. Hasieratik enpresa komunikatu aurretik ja, bueno, ja bukatzen zela kontratua, eta ez zitela renovatuko, ba, bueno, hoi urte hoik in arte, baia erabaki hartu geneuken, ez? Ba, nire modura nire despedidatxoa ingo nula, herri txikitatik eta bueno, goz polit bat bezala, eta bueno, egi esan, guain momentu honetan esango baziten renovatzeko beste zortzi joete horik ez nun hartuko seguraski zatik, ilusio gehi hori jendit, ba, bueno, guain heldu den garaitxo honek. Ilusioa dauket, ba, bueno, beste proiektutxo honekin, ba, herri txikitan jokatzekoa, urri arte jokatzekoa, eta partidu pila ditot, asko ditot, 70 inguru ditot ja, eta bueno, espero dut minik ez hartzea, eta gehienetan, albaldin bada denetan jokatu ahal izatea, eta bueno, ero, ba, estatu batuetara ere bai jokatzea dion barna izazte bete, eta Mexikora ere bai apirilen, hortaz, Valentzian ere bai jokatzen dut, oseak, egizan oso, ba, bueno, amestutako despedida izango da, bai. Pilotari handi asko euki ditu guain arte kontra, eta guain ere, bai, azkenek urtetan ere beste belaunaldi berri honekin, ba, dudik gabe maila handia daukea, pilotari oso onak die, eta bueno, pilotak osasuntxu zeituko. Txapelak lortzea importantea da, baina aurkari honan kontra lortzea importantegoa da. Nire bizi nahiko libre izan du da, baina profesionaltasun eraman dut eta horrek nik uste ere bai eraman ditela hainbeste urte ja. Netzat bizi pilota baino gehiago da, bueno, kirolari batzuk bizitzen due ba, kirola ba, bere bizin gauz importantena bezala, eta bueno, netzat oso importantea izan du da, eta bueno, nire bizin parte izan du da, baina bueno, bizitzaz gozatzea ere gauze harra izan du eta hortan ere saiatu naiz eta lortu ere bai. Ez dut eduki segule, ba bueno, arriskatzeko beldurrik, ez? Nire jokatzeko modua izan du da eta hala gustatu zait gaina jokatzea, ez? Beldurka jokatzea ez zait segule gustatu eta bueno, normalen ez dut olain. Bizi guaindik eno soluzea eta bueno, beste, ba bueno, bizitzea forma bat hartu beharko dut, baina aurrera ere aurre egingo diot. Modu batea bestea pilota lotuta seiuko dut seguraski. Azalduko naiz frontoneta eta bueno, erki bazkalduta gero pilotaz gozatzea.